Bai, gustatzen zait. Ai, ez? Eman niri. Nirea da. Nik ikusi nuen lehenik. Neska, gelditu. Ideia bat dut. Berdea Alicerentzat izango da. Eskerrik asko, Iban. Gorria Dasarentzat da. Eskerrik asko, Anaia. Azkenik bukatu da. Urdin kolorearekin maiteminduta nago. Berde kolorea maite du. Gorria da nire kolore gustukoena. Orain aukeratu ditzagun zapatak. Wow. Ez, Ez dago horrelakori. Ez zait gustatzen, ez? Zapata hauek maite ditu. ez, nire zapatak dira. Nire zapatak dira, nireak. Ez, nire zapatak dira. Oh, ez neska, gelditu, ez egin, ez egin. Honelako zapatak nahi ditu. Zapata berdinak nahi ditut. Ideia bat dut. Urdina Mariarentzat, gorria Dasarentzat. Wow. Nola egin zuen hori? Urdin kolorea ezin hobeto datorki. Berdea asko gustatzen zait. Gorri kolorea da nire gustukoena. Poltsa bat aukeratzeko ordua da. Hori ez zait ondo etortzen. Ez da benetan nahi dudana. Ez da nire estiloa. Hau gustatzen zait. Nire izango da. Nirea da, nirea da. Eman niri. Neskak ez jokatu horrela. Nik ere maleta berdina nahi dut. Badakit zer egin. Bikaina. Nire maleta urdinarekin maiteminduta nago. Harrigarria da. Eskerrik asko. Neska, orain gure burukoak aukeratzeko ordua da. Ez da nire estiloa. Ez zait gustatzen. Hau behar nuen, justu. Nirea da, nirea. Printzesa izan nahi dut. Ez, ni naiz printzesa. Nirea. Nirea. Oho, ez berriro egin dute. Nirea.
Neskak, utzi horrela jokatzen. Nahi dut koroa bera, baina gorria. Nahi dut berdea. Ongi da. Neskak, badut zerbait interesgarria zuentzat. Aupa, Oh, koroa gorri Dasha printzesarentzat. Koroa berde Alice printzesarentzat. Hemen daukazue, neskak, denok zarete printzesak. Eskerrik asko, Iban. orain makillajea egiteko garaia da, goazen. Hau guztia nire da. Zer? Ez, hau nirea da. Zer? Nirea. Nirea. Eman atzera. Nirea. Neskak, gelditu. Nahi dut nire makillaje kasa eduki niretzat. Nirea ere nahi dut. Irtenbide bat aurki dezakegu. Orain neskak bakoitzak bere makillaje kasa du. Kasa hau benetatako printzesarentzat da. Ikaragarri gustatzen zait. Nire kasa zoragarria da. Orain benetako printzesak gara. Txist, prestatu dut sorpresa bat neskentzat. Begira, lagunak, Ibanek loreak ekarri dizkigu. Niretzat da. Edo niretzat. Edo niretzat. Maria rentzat. Alice rentzat. Eta Dasha rentzat. Ahalegin handiena egin dut. Orain zua konpromiso bat lortu behar duzue. Badakit zer egin. Bikaina. Poto berdea Alice rentzat da. Poto urdina Maria rentzat da. Poto gorria niretzat da. Pozik nago konpromisoa aurkitu dugulako. Berdea Alice rentzat. Oso polita. Gorria Dasha rentzat. Eskerrik asko, Maria. Eta urdina niretzat. Zoragarria, oso harro nago zuekin. Zuen kabuz konpromiso batera iritsi zarete. Iban, eskerrik asko lezio honengatik. Zu zara anaia onena. Gogoan izan, konpromisoa beti hobea da gatazka baino. Nirea da. Eman niri. Zure errua da. Ez zurea da. Zer ari da gertatzen hemen? Alex, hobe duzu Ibanekin jolastera joatea. Okay. Alex ez alde egin. Zergatik ari zara negarrez. Alexen falta sumatzen dut.
Ideia hobe bat daukat. Dei diezaiogun Alexi eta konpon zaitezte. Bai, egin dezagun. Iban, kaixo. Kaixo. Iban, Stefik Alexekin hitz egin nahi du. Alex. Noa oraintze. Kaixo, Alex. Barkatu, jolastu dezagun elkarrekin. Noa oraintze. Ei, kaixo. Oh, zer duzu? Mazustako gailetak. Fruta batzuk hartuko nituzke. Har dezake. Wow! Aita, lagunduko aldidazu nire etxeko lanekin. Iban, lanpetuta nago. Zenbat da frutaren gatik? Zenbat, 2 txampon. Ei, zer dugu? Arrautzak. Oh, txakur bat da. Txakurra. Urdina alda? Oh, krokodiloa da. Hau, gatu bat da. Aita, joan gaitezen kanpora futbolera jolastera. Gero noa. Zarataka ari zara, joan kanpora. Ixo, elefante bat. Bakarrik ondo pasatzen ari naiz. Ezin alda isiltasuna egon etxe honetan. Gutxienez 1 minutuz. Ez musikarik etxean, isiltasun unea da. Iban, hemen alzaude Iban. Ideia, Iban, begiratu. Iban, jolas berri bat erosi dut guretzat probatu dezagun. Nirekin jolastuko alduzu. Oh, noski, baietz. Zurekin denbora pasatzea gustatzen zait. Baietz. Eguneko unerik onena. Goazen. Staffy, zerbait daukat zuretzat. Non dago nire oparia. Une bat, itxaron. Aitak eman dit, bai. Eman, niri. Nire jostailua da. Aitak eman dit. Maria, Stefiren jostailua da. Ez borrokatu. Eskerrik asko, aita.
Ei nire da. Zer gertatzen da, Maria? Zergatik da beti nire errua. Wow! Mariarekin hitz egin behar du. Zar naiteke. Bai, aita. Nire errua izan da. Erabat ahaztu zait jostailu bat gehiago erostea. Nire errua ere izan da, hobe portatu behar nuen. Goazen, jostailu berri bat erosiko dizut. Bale, Goazen. Wow. Izoskia. Eman izozki pixka bat, mesedez. Izoskia, izoskia, izoskia. ez, izozki guztia nirea da. Kiwi, ahabi, anana, sandia. Oh, yes! Oh, yes! Ai ez nire izozkia. Ez kezkatu. Beste bat egin dezake. Excuse me? Honek ez du funtzionatzen. Saiatu beste zapore batekin. Oraindik ez du funtzionatzen. Orain ez daukat izozkirik. Laranja, anja. Verdea. Excellent! Jori. Au. Gorria tokatu zait. Wow! Oho, bola makina, lor aldezaket gozoki bat, mesedez? Ez nire bola makina da. No way! Nire makina. Laranja sukua. Mahat sukua. Edariak. Egarri handia daukat. Edari bat lor aldezaket, mesedez, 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 mesedez. Ez zuk ez didazu zure izozkia partekatu. Hey! Lehen, izozki. Bigarren. Hirugarren. Nire gustukoena. Opa. Donut makina. Steffi, lor aldezaket donut bat, mesedez? Ez, zuk ez didazu lehenago zure donuta partekatu. Fantastic! Wow. Verdea, kiwi. Laranja, mandarina.
Urdina, ahabi. Gozo, txokolate iturriak fruitua. Lor aldezaket pixka bat, mesedez? Ez, txokolate iturriak nireak dira. Ez didazu izozkia partekatu aurretik eskatu nizunean. Beraz nire erantzuna da, ez. Maria, zer gertatzen da? Zergatik zaude triste? Nire izozki makina jautzi da, ezin dut erabili orain. Dasha, Alex, Iban eta Stefik ez dute nirekin partekatu. Edariak, gozokiak, donutak eta txokolate iturria. Ez dute zurekin partekatu. No way. Hori gaizki haien aldetik. Ira, joan gaitezen. Alex, ez gehiago gozokirik zuretzat ez duzulako Mariakin partekatu. Hey. Ez gehiago gozokirik ez kezkatu. Hau ere bai. Ez gehiago donutik zuretzat ez duzulako Mariakin partekatu. Zer, Ez gehiago edaririk zuretzat ez duzulako Mariakin partekatu. zer. Ez dago txokolate iturririk gehiago Mariarekin partekatu No ez way. zenuelako. Geldi, nirekin ez zuen partekatu nik besteekin partekatu ez nuelako. Ez da bere errua. Aha! Gaizki ulertu dut. Zure makina berriro har dezakezu. Barkatu. Ez dago arazori. Ongi, eskerrik asko. Dasha, oker nengoen. Ez dago arazori. Barkatu. Gaizki ulertu dut. Ados, aita. Oh, yes. Oso ondo zara zintzoa zarelako eta gauzak konpondu ditugulako. Baina txarra da izozkia beste umeekin ez partekatzea. Orain ulertzen dut. Barkaidazu, nire jokabideagatik. Lasai, zatoz, zure izozki makina konpontzen lagunduko dizu. Eginda. Eskerrik asko, aita. Ondo, nire makinan lanean ari da orain. Beraz, nire anai-arreba guztiekin partekatu dezake. Ideia bikaina, Maria. Hei, denak zatozte hona, izozkia zuekin partekatu nahi dut. Bai. Ni naiz lehena. Sandia. Excellent. Wow. Udaberri. Gozoa. Oh, yes. Nik ere partekatu nahi dut. Txokolatezkoa donut mesedez. Ados. Excellent. Nik ere partekatu nahi dut. Mahatsua. Oso harro nago zuekin, umeak. Elkarri gauzak partekatu behar dizkiozue ezer trukean espero gabe izan ere. Partekatu egitea da zaintzea. Eman ezazu niri. Itzuli ezazu. Zer egin duzu, Alice? Ai, ez horixe. Dasha eta Alice ez dakite nola partekatu. Ai, ideia bat daukat. Irakatz diezaiogun neskei nola partekatu. Zure errua da, Alice. Ez zurea da. Itxaron pizka bat. What? Ai, ez horixe. Gure arropak itxatzita daude elkarri. Nola gertatu da? Ez dakit. Zure errua da. Orain, zurekin itxatzita nago. Utzi Dasha tolezatzen. Alice, entzun alduzu kanpaia? Bai, zoazu. Ez, Alice, zoazu. Zoazu. Ez zoazu. Ez zoazu. Ez zoazu. Zoazu. Nik joango naiz lehenik. Ez zu, ez ni. Ez. Ez alduzu ikusten? Biek joan behar dugu.
Alice joan behar dugu. Ireki atea. Ai, entrega. Piñata berria, wow. Eman ezazu niri. Ez, hau nirea da. Eman ezazu niri. Bai, irabazi dut. Ados, zurea izan daiteke. Ez zitzaidan gehiago gustatzen. Piñata berri bat daukat. Piñata berri bat daukat. Ai, begiratu nire piñata berria. Eman ezazu niri. Ez. Hau nire piñata da. Hello? Utzi jolasten. Ez. Utzi jolasten. Ez. Utzi jolasten. Ez. Badakizu zer. Nekatuta nago. Hemen goaz. Osasuntsuak diren frutak ala osasungaitzak diren gozoak? Osasungaitzak diren gozoak. Ez, fruta osasuntsua. Gozoki pizza. Banana osasuntsuak. Ez pizza. Banana. Ez pizza. Banana. Jango dugu pizza. Ez, jango ditugu bananak. Jango dugu gozoki pizza. Hey! Ongi banana jango dut. Dasha, zergatik egiten duzu beti aukeraketa? Ez, hau ez da egia, Alice. Ongi, kanpoan jolastuko naiz. Itxaron. Ez, barruan geratu nahi dut. Uh-oh. Aha. Dasha, zure banana beteta dago. Barkatu, arrazoia duzu. Ongi dago, Dasha. Egia esan, geratu gaitezen etxean. Sorpresa bat daukat zuretzat. Txantzi hau, mesedez. Orain joan gaitezke. Okay. Prest alzaude, Dasha, bai prest. Arroza da. Probatu nahi duzu? Bai, probatu nahi dut. Beste bat gehiago. Prest zaude. Bai. Bai, eskerrik asko. Eskerrik asko, Alice. Nik ere zerbait partekatu nahi dut zurekin. Oso ondo iruditzen zait, Dasha. Baina lehenik banandu behar gara. 3, 2, 1, hasi. Tira pizka bat haietatik. Beti izan zaitez adeitsu eta partekatu elkarrekin. Neskak itxaron niri. Dasha, itzuli nire soinekoa. Steffi, nire soinekoa da. Baina zuk hartu zenuen, nirea zen. Ez, nirea da. Itzuli mesedez. Itzuli mesedez. Zer gertatzen da? Nirea da. Ez, nirea da. Bye. Da. Wow, gustatzen zait. Alex, eskerrik asko. Ondo, ez horregatik. Steffi, bikain zaude. Primeran. Irribarre egin, argazki bat behar dut honetaz. Argazki ederra. Dasha, nik ikusi nuen lehenik. Ez, Steffi, oker zaude. Nik ikusi nuen lehenik. Hau nirea da. Ez, nirea. Nik hartu nuen lehenik. Ez, nirea da. Nire motxia da. Itzuli. Ez, eman niri. Ai ama. Ez. Alej,
Ondo zaude? Lasai, ondo nago. Ezin dut itxaron Dasha gustatzen zaion ikusteko. Azken ukitua. Dasha, hau zuretzat egin dut. Wow, ikaragarri gustatzen zait, Alex. Baina nire poltsa hobea da. Nire poltsa hobea da. Ez, nirea askoz hobea da. Nirea. Uste dut, denbora dela zapatak berritzeko, Dasha. Ados. Hau hartuko dut, hau hartuko dut, hau hartuko dut, eta hau hartuko dut. Hei! Eta hau hartuko dut. Hauek nire labubu zapatak dira. Baina nik ere nahi ditut. Itzuli nire labubu zapatilak. Eman niri. Zertan ari zara, nik lortu nuen lehenik. Baina nirea da. Ez da. Itzuli oraintxe. Zuk itzuli. Zein handia. Oso txikia. Ez da nire neurria. Hei! Dasha, Steffi, zuen zapatak trukatu behar dituzue. Neurri askoz hobea da, ezta? Bai, baina nire zapatak hobeto begiratzen dute. Ez nirea. Ez nirea. Au! Nirea da. Nik hartu nuen lehenik. Ez duzu. Hau da nire are gustukoena. Eman niri. Nirea. Ai ama, ez ikusi zer egin duzun, Steffi. Dendena zure erruz da. Baina zuk egin zenuen hori. Zure errua da. Zure errua da. Zure errua da. Ongi, neska garbitu dezagun dena. Begira, erraza da. Eskerrik asko, Alex oso ondo da zure aldetik. Ez dago zergatik begira hau. Wow, zer da hau? Zuen neskena da, baina partekatu behar duzue. Nik jolastu nahi nuen lehenik. Baina nik lortu nuen lehenik. Wow, ez baduzue partekatzen nik gordeko dut. Oso divertigarria da. Nire gustukoena labubu. Wow, jostailu hau nahi dut. Ai, labubu polit bat. Bai, hala da. Ikus dezaket? Steffi, nire jostailua da, nirea da. Ez, eman niri. Nik lehenago hartu nuen. Ez, eman niri. Bai, nirea da. Labubu hau nirea da. Ai, berriro pentsatu. Oh, badaki. Bai, kaixo. Bai, noski. Kaixo, etorri nirekin. Nirea da. Ez, nirea da. Nik lehenago hartu nuen. Dasha, Steffi, begira nor dagoen hemen. Erraldoien labubu. Zeinen polita. Dantzatu dezagun.
Eta Dasha, esan nahi nizun barkamena eskatzen dizudala gaurko nire portaerarengatik, badakitez nintzela ondo egon. Noski, Steffi, barkatu niri ere. Dasha, Steffi, sorpresa. Wow. Wow, zer da hau? Ah, labubu postrea, ze goxoa den hau, Alex. Hartuko dugu pixka bat. Arrebak, mantendu dezagun giro lasaia eta adizkidetsua. Ados, Alex, bide batez nire tea hobea da. Ongi, jan ditzagun postre hauek. Nahiko ona. Nirea, oraindik hobea da. Ene, ez